Bueno, geure deku hemen sari banaketa bat, fotokak antolatu dauen txapelketatik, COVID zelan eron, temi ezin zen nola bizi duzu COVID-19. Eta, bueno, azkenien izen ziren 3 sari, amendiezen enteretako, gu bentze gendu, baino jente gitxiau presente de, aztertuko zaitxik izendan behoi dana. Eta hori bestalde batetik, gero eskerrak udaletzieri, eta eskerrak laguntzan ipinio zuen jente guztizeri. Eta toden artien nia, burtxo eta hobeto urtetan badozku. De acuerdo? Zaudeko jarraipena deko. Ez da hauxe eta berdona baitxu. Bueno, hasiko gara ja banatzen sarizek. Badakizuelez, izen diez lehenengo sarizek dekoz €1, bigarrenak 60 eta hirugarrenak €40. De acuerdo? Gu pentsegu, baino artista gehiago dauz ametik, ze temie deku argi ez dala izen hain erreza bez. Baina, bueno, ikusiko unez muntxe, konturatuko zarie, dauela materizela ondino ametik. De acuerdo? Hasiko gara banaketa genkin, lehenengoa izen da Izarola Mikiz, beren temia izen da astelena, martitzena, euestena, bariku, zapatu, betiko kontu barrine adierazten asuntua. Izaro, sari banaketako Lourdes San Severino izango da nongo dotzona, beren aldetik sarize, eta Izaro, jasoko zu, de acuerdo? Oso ondo. Erakutzi kamari, Izaro, erakutzi kamariri hori zelan izendan. Ikusten duzuelez, hor, adierazten dugu COVID, oso ondo. COVID-en arazo egon da, untxe deko gune aldien, maskarilek. De acuerdo? Lourdes San Severino izango da banatuko dauena. De acuerdo? Oso ondo. Vale. Bigarrena, izen da Paul Undabarrena, titulu COVID-en eragina, eta ikusiko zuntxe zelan dan argazkize, eta beren ordez, berak, Paul ezin izen dugu etorri, beste lio aukiotxuz, eta beren ordez hartungo dugu sarize, Isekok hartuko dugu, Iseko alaznek, hartuko dugu sarize, txalo bero bat, Muy bien. Eta, maituse, eta hirugarrena, Abril Carvajal, beren izenapena izen da, la debería haber disfrutado más, bizizeri, mon disfrute birrein izen dule, harina gehiago hori adierazten duen argazkize. Egingo dugu sari banaketa izango da Kristina Arana, udaletzetik, nol ba? Nok ingo dugu? Bale. Oso ondo. Eta hoize, beste errepikatzerako, datorren urterako ia suerte gehiago badeko edo plantietan badugu beste era bat erreza hori. Asko ikusten dugu, badauela materizila gerniken. Gaztien sartu nezkeroan olako temakin, olako asuntoakin edo olako arrestasunekin, badakiu hemen apurka joango dela bultzatzen hori zaletasun hori, argazki zaletasun hori. De acuerdo? Eta besterik ez badeko zue,
Amentsa maizen dugu. Zorionak irabazleari, eta aton urtien derri urtute zauzie, etorten.